Badator Euskaraldia. Azaron 20tik abendun 4 arte. Animatu eta parte hartu. Euskaraldia bertan da. Nik eman dituzten Euskaraldia. Zuk? Nire parte hartuko dut. Badator Euskaraldia. Nik Euskaraldik parte hartuko dut. Zueken parte hartu eta oitura galdatu. Nire larri prest! Ni hau bizi. Nuke parte hartuko diau. Badator Euskaraldia. Nik eman dut izena. Eta zuk? Ni ahobizi izango naiz eta Zaldibiko udalan izenen parte hartzea animatzen zaizteu. Euskara bihotzetik mingainea. Oraindik txapaik jaso ez baduzu, pasa kulturetxetik eta bertan eskatu. Hoi bai, Madrilare salgai izango da, Euskaraldiko banderatxok. Animatu eta parte hartu. Hizkuntza zar harri bitxi, bezain moderno ta bizi. Rolak arduraz bete ditzagun, belarri presta bizi, esi guztiak eraitsi.